Biziri dagoan gauza bada, pilpilean, dagoan gauza bat, ez? Ba, berba laguna, euskera. Ba, eta horta jata burura lagun bordo bat, klaro. Ambientia edo, ez? Ambiente euskaltzale hori. Hori da, igual, azpimarrauko nebana. Herri aldizkari santxero bat, ez? Eizenak ere grazia entzian, entzun nuen lehenengo aldia. Eta zora luze entzun da, ba, burura datorkit, herri bitxi eta maitxagarri bat. Zora luze herri bitxia delako. Bai, erraza, pilpilean bihotzean. Gogoratzen ez eguala herritar talde bat, oso gaztia, ikusten zebala bihar bat. Euskara munduan eta komunikabide munduan, tokiko komunikabide munduan. Orduan, gauza bi horrek harremanetan ipintzen zeban utxune bat, zora luzen. Eta hor sartu zen pilpilean. Nik uste ematen dut txala prestigio bat, hizkuntza berari. Osea, eta esaten dut, zu, kapaz gara, aldizkari bat egiteko, herritar askori, askoren gana iristeko, eta gainera asko gustatzen jata, ze ideia ezberdinak pehorra agertzen dira, eta oso anitza dala pentsatzen dut. Ja, akordatzen ez lehenengo alia, nola agertzen zen plaintxiko erdigunia, margotuta, eta zela esan oso aldizkari papel ahora, echen la cua. Pues yo el recuerdo que tengo es cuando salió la primera revista, porque tenía una colega que colaboraba y bueno, y porque por novedad y por todo. Sortu zanetik harreman desente izan dudalako soraluzekin, nahiko harreman etengabea, eta bestalde ere ba, topagunearen bidetik, eta euskara elkartearen bidetik, eta jaso izan dut beste herrietako berri, eta bai, noretzako pilpil entzun eta soraluzeko herri aldizkaria burura etortzea, ba ez da horrengo kontua. Lehen pilpilean aldizkari xa esango neuk, eta gero ja berandua hori, ekintzak eta bala. Herriko aldizkaria da, guria. Dakagu aukera bat ba, euskeraz irakurtzeko, euskeraz irakur dezakegu. Beti gustau zait bere elkarrizketak eta reportajiak guztia eta hori irakutzia. Bai. Zuk entzuten duzu pilpilean eta ez da aldizkaria bakarrik. Adakizu beste gauza pilo bat darela pipilean enbarguen sartuta. Baina hasieran papel danak nik uste dut gure dendatik pasatzen zirala. Pues, jentia etortze gata burura, da, jentian irudixa eta pilpilean urte honetan nerekin tratu eduki daben jente horren irudixa etortze gata burura. Herriko aldizkari bat eukitzea, euskaraz, hori garrantzitsua da, eta euskara ez dakienak be, ba, begiratzen da el aldizkaria eta bueno, naiz eta dana ez ulertu, ba, egon zan garai bat gorden etzen itxuala be bai, revistak. Eukin itxuan mordo bat gordeta eta, bueno, hain ja ez ditu gordetza. Hombre, niretako, a ber, nik elkarteekin dakaten bazkide izatez aparte, harreman ez duena, ez dut ezango, baina harreman gertukuna niretako aldizkari xaga. Eta orduan eretako etxian jasotzen dutenean hori, ba, bueno, azkenean da gogoratzea, ba, herrixan zora luzen zera gauza jasotzen dian, ez? Uste dut oso garrantzitsua herrixan, motore bat bezala, ez? Gauza pila bat mugitzen ditu alako. Bai, nik uste dut lan handi zaitzen da bezala, bai. Kulturgintzan eta euskalgintzan zora luzen referente bada. Orduan, ezin da kanpuan utzi, osea, euskera kultura eta pilpilean dia bat zora luzen. Bueno, nik uste eta azkenean komunidade moduan, elkarte moduan, alako medixo bat egitzen dagoena pixkat elkartu bega, ez? Azkenean, herriko gauzetaz informau eta horri berra behi nik uste ditzen dagoela herriko taldia, herriko, bueno, biztan liak behi pixkat informazio aldetikan informau egotia eta horri berra behi bat talde moduan nik uste lotu egitzen dagoela. Baina bat dago beti da nik horre gondala. Gauza txikisak egin, baina danian. Oda, ez dago balixo arlo baten zentratziak, bestiak albora lagata. Orduan, nik uste dut pilpilianek berak dauzkan edo lan etxen daben arlo danak dirala oso importantiak. Marraz beko txauak merezi dago, aipamen berezi bat. Ah, marraz be pilpilianeko esan, eh? Porque nosotros dentro de la comisión pocos somos vascoparlantes, con lo cual para dar un poco de ambiente y acompañando a toda la chavalería que ya vive en euskera,
se utiliza la publicación de Pilpilian para publicar, para llegar a todos los buzones, con el programa. Beti adi egon biak gara, zer geixau, zer erein, zer hazi bezberdin erein aldogun, pixkat horrek sendotzen dabelako eta elikatzen dabelako aldi berean aldizkaria, eta aldizkariak ekimen horiek, ezta? Baina nik uste aldizkaria horre izatea zentro moduan ba oso interesantea da. Nik uste herriari bizitasuna ematen du txantxo zehala. Pilpilianek lortu duena izan dela Euskaren aldeko dinamika iraunkor bat sortzea, zora luzen. Behar bada beste herri batzuetan baino dinamika aberatsagoa gainera esango nuke. Pilpilian eduki duelako beti mugimendua bertan. Eta lortu du ba, euskaldunon autoestima handitzea, lortu du euskararen komunitatea trinkotzea, lortu du aldizkariaren bidez erreferentzia komunak sortzea euskaldunen artean, iruditzen zait bertako euskalkia ere landu duela, eta alde horretatik ni uste zoraluze ez zela izango gaur egun dena, Pilpilian existitu ez badiz. Pilpilian ebera bakarrik danen lana uste dela pizkat. Danok ardura pizka gehiago hartu biako ginuan, ba, pizkate usteko pizka gehiago, ez? Euskaraz gehiago itxeko eta pizka gehiago usteko ze oso errez. Zeritzen dugu danok, bai. Si potenciaría en estas generaciones que ya salen con el modelo de formación, que utilicen siempre que puedan el idioma. Hombre, aldizkari bat euskaraz eukit eta jende guztian etxera etxietara heltzea, ba, nik uste dut importantea da. Soz euskaraz ja, ba, sabiz, bueno, bermatzen edo, jende batek irakurriko da bela. Abatu zuton dora talako eta me, ni gustora etortzen naiz, hausnarketak itxera euskararen inguruan. Bueno, jendia kontzientzia hartu behar du hori, euskaraz oso garrantzitsua dala, guria dala, eta ez badu hitz egiten, ba, hizkuntza galtzen dala. Importantia da militantien lana, baina eraginkorra izan den elkarte baten lana, ezinbestekua da gaur egun ja profesionalizatzia. Hau da, bertan lanian da behin jentiak, nolabait, lan baldintza duin batzuk eukitzia. Proiektuak azken finean, jarraipen bat euki deixan, ala. Beti sentitu dut, zora luze mugitzen ari den herri badela. Señor, euskarak beti biadau militantzia bat, bultzada bat, beti biadau. Ze egoera anormal baten bizi gara. Dakau, gazteleraren pixua izugarria da. Zeran lortu dugun, euskara elkartiaren, eta udalaren artean elkarlan bat aurrera eruatia, udaletxian alderdi bat edo beste bat egonda. Pues la mayor relación que tengo con el euskera es Pilpilian. Danok laguntzakin, nik uste dut, ona eta luzerako izango dela. Urtien joanian, euskararen erabilera pixkatan ditzea. Portzentai minimoetan badabe, goranzkoa badabidea, hori da niretako inbia dela. Esan ulertuko kulturgintza soraluzen Pilpilian gabe. Nik uste dut fase berri batean sartu beharrean gaudela. Batetik aktibatu behar ditugula ditugun ahalmen guztiak. Euskararen aldeko dinamika soziala indartu egin behar dugula. Euskararen aldeko adostasun soziopolitikoak udalerrietan ere indartu eta martxan jarri behar ditugula. Eta azken batean lortu behar dugula datorren hamarkadan euskararen erabilera bai kuantitatiboki eta bai kualitatiboki handitzea eta nabarmen handitzea. Eta lan horretan eta soraluzen Pilpilian eragile klabe bat izango da. Alde horretatik beraz, zorterik onena eta bizi luzea.